Bermeoko udalak adierazpen instituzionala argitaratu du. Azken egunotan hainbat pertsonek Bermeoko Josedone ikastetxe zaharreko Meneziar kongregazioko zuzendari eta anai izandakoaren aldetik, sexu abusuak jasan zituztela salatu dute Ertzaintzaren eta Bilboko Elizbarrutiaren aurrean. Honen aurrean Bermeoko udaleko talde guztiek aho batez honakoa adierazi dute. Bermeoko herriak indar eta irmotasun osoz gaitzesten dituela bertan publiko egindako ustezko gertakari onartezin hauek, Josedone ikastetxean adin txikiko ikaslei egindako ustezko sexu abusuak giza eskubideen haustura larri eta jasanezinak direla eta Bermeoko udalak biktimen aldeko postura argi eta sendoa adierazten duela. Aldi berean, Bermeoko udalak bere maitasun, babes eta elkartasunik zintzoena helarazi nahi die biktima guztiei eta euren familiei, eta euren eskura jartzen ditu arreta eta laguntzarako udal zerbitzuak baita behar duten laguntza guztia ere. Edozein erasoren aurrean gizartea ezin dela isilik geratu dio Bermeoko udalak, gutxiago, ustezko eraso hauen biktimak adingabeak izan direnean. Gizarteak berak gehien babestu beharreko kolektibo zaurgarriena izanik. Zentzu honetan Bermeoko udala beti agertuko da, biktimen alde eta indarkeria mota guztiak desagertarazteko konpromisoa berresten du. Ustezko eraso hauek ezin direla erantzunik barik geratu eta herritarrei deia luzatzen die udalak gertakari hauei aurre egiteko. Ezin da tolerantziarik agertu. Biktimak erdigunean jarri behar direla. Eta gogor hauetan denon babesa sentitu behar dute eta hala adierazi du Bermeoko udalak. Abusu kasuen aurrean erasotzaileek aurrean izango dutela udala eta Bermeoko herrian tokirik ez dutela. Bermeok ez ditu honelako erasorik onartzen. Dagozkien instituzioei hartu beharreko neurriak hartzea eskatzen du Bermeoko udalak eta bidelagun izango dituztela Bermeoko udaleko kideak gertakari hauen aurrean argia jartzera. Justizia eta erreparazioa beharrezkoa izanik, honelako gertakari larriak berriro gertatu ez daitezen.